Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurkoan, Nafarroko erraldoiak saioan, Etxalarrera hurbildu gara, bertan Xabier Etxatekin elkartu gara, konpartsako kideena, Etxalarreko herritara. Egunon, Xabi? Egunon. Konta iguzu, noiz sortu zen bertako konpartsa? Pues 1950 sortu zen. Eta norek bultzatu zuen honen sorrera? Udaletxeko idazkariak. Eta ze helburu betetzeko sortu zen? Ustez benpin bestak alegratzeko pixko bat. Pertsonai dagokionez, ze pertsonai aukeratu ziren? Aukeratu ziren bertako atatxi eta matxi zahar bat, zaharrak bezala, eta dute hori, burua batek adineko emakume baten burua eta bertzik gizonezkon burua. Eta pertsonaien eta herriaren arteko harremanari dagokionez, zer lotura dugu? Hori bera, bertako atatxi amatxi batzuk. Dantzietan ere ikusten da pixkat? Dantzietan ere bai. Bertako kaxero arropak dituzte jantzi bezala. Eta momentu hauetan zenbat erraldoi dituzue konpartsan? 4. Ditugu 1950ko horiek eta bertze batzuk berriguk eginak 2004an. Eta ezaugarri fisikoetan nabaritzen da ezberdintasuna? Fisikotan, kilotan. Zarrak dire astunagoak. Bai. Eta egilei dagokionez, gaur egun noreri eskatu izan diozue egiteko azkeneko erraldoiak eta lehenengoak nola egin zen dituzten? Lehenengoak, agertzen denez, eskatu ziren buruak Madridera, El Arca de Noé enpresara, eta kosta ziren buruak 140 pezeta. Eta guain azkenekoak ja Julio Soto, uste dut dela Irungoa, eta bertan egina dire. Eta jantziak adibidez? Jantziak zaharranak gero egin ziren hemen, Etxalarren, primik, Etxalarko modista bat, eta estruktura Etxalarko zurgin batek, Jesus Ansalas, artxintxe bezala izautua. Eta oraingoan Markel Iturriarekin gaude, bere Etxalartarra, bertako gaztea eta konpartsako kide. Egunon, Markel? Non. Orain dantzetaz solastuko pixka bat, zer dantzatzen duzue konpartsan? Bueno, gu ez gara bertze konpartsa bezala hola dantzak entsaitzen eta hola aritzen. Eta gu dantzatzen dugu txarangakin, momentu nateitzen dena eta bakoitzari duitzen zaion bezala. Interpretazioa ematen zuen garrantzia, ez? Bai, erratala baiet, bai. Eta alerek, pixka denetari dantzatzen duzu, ez? Txarangarekin dantzatzen baduzuen, denetari tokatuko zaizu dantzatzea, ez? Bai, normalin txarangakin iten dugun dantza izaten betiko kanta normala, eta gero leku batin gelditzen bali magara
pixkot gelditzeko hola, hor igual samba bat hola dantzatzen dugu normalin, eta hoixe da, gure... Eta musikari dagokienez, zer ibiltzen duzue? Txalarko bestatan adibidez, egun batin, bi egunez dantzatzen dugu txarangakin, eta bertze egun bat gaiterukin, eta bertze batin herriko txistularekin ere bai. Orduan, pixkat denetarik, ez? Pixkot dentik bai. Denakin ibiltze gara bai. Orain agenda zehaztuko dugu, ze ekitalitan partatzen duzu edo, urteko agenda zein izaten da zuena? Bueno, normalin agenda fijorik ez dugu izaten, hori bestatako zer hori izaten du normalin, eta gero deitzen diguten lekutan joaten gara, txaranga jartzen bai duten normalin joaten gara, eta hoixe izango zen gure agenda. Orduan, herriko bestak eta horretaz gain ere bai, bertze lekuetan ateratzen dizu, ez? Hori da. Eta noni bizizate adibidez, noni biak zarete, konpartsa? Azkenko urtetan egon duara Beran, Lesakan, Elizondon ere bai, Donesteben, Hondarrin ere bai, eta Gipuzkoan bertze herri pare batetan ere bai, eta hoixe. Orduan, Euskal Herri mailan ibilak zarete, ez? Bai, pixko bai. Ikusten dutenez, besta paranda politak bota dituzue, hauetan ere, seguru anedotak ere baten bat pasatu izango zaizuela, ez? Bueno, bai, azkein parranda girun beti izaten dira anedotak eta hola, eta egit. Badugu baten bat kontatzerik? Bueno, bai. Venga, horrela. Anekdota bat polita izan zena, adibidez, Lesakan ezpata dantzatzen den Zubilin etxalarko gigantik dantzatu dutela da, eta hori polita izan zen, jendire nik uste gustatu zitzaiola. Eta gero, bueno, besuk libre izakita, beti bueltaka, beti egiten dugu gaiztakerin bat obertze, adibidez bestatan tira pitxoneko zera muñeko eta hola pixkot astindu, eta balkoi batzutako lore batzuk ere bai, eta hola. Desbroza hori zerbitzuak ere ematen dituzu, ez? Bai, pixko bai. Zuen erraldoien ezaugarri bada, besoak ez dituztela lotuak, ez? Hori da, bueltak ematerakun eta beti besuk libretu bai. Eki, zer suposatzen duzu zuretzat konpartsako kide izatea? Bueno, nahi suposatu, ezkein da gauza gustatzen zaitela, eta ez dut konpromiso obligazioa bezala hartzen, gustora joaten naiz, eta... Eta zera ematen dizuna? Barkatu? Zer da ematen dizuna? Nik gozatzen tela eta ongi pasatzen tela gigantikin, eta azkein kuadrilla bat elkartzen gara eta gustora egoten gara dena hartin, eta... Adibidez, beste egun batean, konpartsarekin atra baino lehenagotik, zein izaten da zuen ohitura? Gelditzen gara ordu batin, eta denak elkarrekin gozaldu, gustora egon, eta gero ja erraldoiak ibiltzera. Eta orain bukatzeko, azken hausnarketa eskatuko dizut, zer gustatuko litzaizuke konpartsak lortzea etorkizunean? Bueno, ez dut hortan pentsatu guain arte, baina gu guain arte segitu bezalko humorikin eta saltxakin segitzia, eta hori gustatuko litzaiak. Ergi Markel, mila esker. Ez da zerik. Eta orain hirugarren konpartsako kidea, Oier Iturria, herritarra, konpartsako kide, eran bezala. Egunon, Oier? Egunon. Orain konta iguzu, solastuko gara pixket konpartsaren egoeraz momentu hauetan, zenbat partaide zaudete? Bueno, momentu honetan 8 lagun gara konpartsan, bestetan ibiltzeko eta deitzen digute lekutara joateko. Eta herritar batek konpartsan hasi nahi duenean, nola izaten da ikaste prozesu hori? Nola egiten duzue? Hori normalin bestetan izaten da egunen bat gauen bati norbait animatzen dela, eta gu beti esaten dugu gozaltzera etortzeko.
Eta hor ja gozaldu eta probatzia da asuntoa. Eta hau ematen da, oza, gertatu zaizu dola? Bai, momentu honetan konparsako 3 gola hasi ziren. Eta momentu hauetan, ari zarete taldekide bila, konpartsako kide bila? Bueno, momentu bagara, 4 gigantik ibiltzeko gaina, bino beti ongit horri izanen da bat gehiago bato nahi dunak gehiago etortzia. Hola gure lasaio ibilko gara. Orduan deialdia irekitzen dugu, ez? Bai, irekia beti. Erraldoi hauetako bakoitzak zenbat erabiltzaile behar izaten ditu? Hemen herriko buelta egiteko, normalin bakoitzakin 2 nahiko da. Baina, bueno, bertze 2 bali madire, hola deskansatu joan gara denak ere. Orduan, deialdi egiteko eta konbentzitzeko, zer ez erango zenioke, konbentzitzeko persona bati? Zer suposatzen du zuretzat konpartsako kide izatea? Bueno, da azkenean bestak bizitzeko, herriko bestak bizitzeko bertze modu bat. Azkenean, badakigu denari gaztiari normalin gauekua gustatzen zaigula gehiago. Eta gurire bai, bino egunekoare beste modu batin bizitzeko aukera polita delako. Niri hori suposatzen dit. Jendin alegria ikustia eta jendin arpegik eta... Eta taldean ere giro polita izango duzue. Hori da, aitzongi pasatzen dugu. Eta finanziazioa dagokionez, nola izaten da? Finantziazioa gure kasun udaletxean gain gelditzen da. Orain pixkat, onarpen sozialaz arituko gara, zer eman ikusten duzu konpartsa eta herriaren artean? Bueno, harremana ni bizi duzitik ona ikusi izan dut. Ikusita herriko jendian arpegik eta laitasuna gigantik eta gertzen direnin, horrekin argi gelditzen da. Herriak eskertzen du konpartsa bat edukitzea? Nik uste du baiet. Aurrei ere bai, ez, batez ere? Aurreri batez ere. Eta pertsonaietan maitatuena zein erango zenuke dela? Ez dakit, biek nik uste berdintxu maite dituzten. Eta horren bukatzeko, azken hausnarketat eskatuko dizut, zer gustatuko litzaizuke, nonuz joatea gustatuko litzaizuke konpartsa etorkizunean? Nire ustez, oain arte bezalako segide bali madu, ez da bat etxarra. Gaztiak ere joatia, gero eta animatzen, eta ez bukatzeko hau. Ederki bier, mila esker haunitz gaurkoan zuen konpartsa erakustagatik, eta ederki segi samba horiek dantzatzen. Bale, eskerrik asko. Bueno, Xabi, eta iritsi gara bukaerara, 2 galdera, alde batetik. Zer suposatzen du zuretzat konpartsako kide izatea? Suposatu niri alegria makartzen hau, ez dakit. Ibiltzen dugu giganti gustora, badugu talde bat polita ina, gure artin kriston girukin, eta gero aurran alegri hori ikusta horrek betetzen du. Eta azken hausnarketa bezala, zer gustatuko litzaizuke konpartsarekin lortzea etorkizunean? Segitzia hola. Etortzia betitikan hori, gazte batzuk gogukin, eta izazatela gu bezalko giro ona eta animoa. Mila esker haunitz, Xabi, gaurkoan zuen konpartsako ateak irekitzagatik, eta ederki segi. Eskerrik asko. Venga, jo.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.